Ya está beñere berandu. Ay, bueno. Bueno es, María. Berandu, hogei minutu ya. Hogei es, amabos. Berdin du, baino berandu. Está aquí zertarako jartzen ditugun itzorduak? Bueno, ez dugu presa duzu ala. Gainera ordua, ba. Kizaki hon asmakizun bat besterik ez, ba? Ja, bai. Benetan? Seiak, zergatik ez hogeita maseiak. Edo hiruak, zeinek erabaki du hori? Serio ari zera? Energia aurreztu behar dugunean, ala, erresa asko aldatzen dugu. Bueno, ja. Eta zenbat eskartzen den berean dago iluntzea, eh? Garagardo fresko batzuk, iluntze pelarekin. Eta ze, total, energian aurrezten duguna, garagardoan gastatzen dugu. Bueno, ba, aukeran... Denean pentsatu behar da. Jarri zera pentsatzen ordulari saltzaileengan. Ze gertatzen da ba. Bazu, pozpozik zaten bitartean, beraiek gau osoa pasa behar dute, ordulari analogiko guztien ordua, banan-banan aldatzen. Ostia, gila da? Enon inoiz pentsatu? Ja, ba... Bueno, berdin du, ordua zerbait asmatua izango da, baina horren arabera funtzionatzen dugu, ez? Nahi bezain berandu iritsi, baina euro bat eskatuko dizut atzeratzen zaren minutu bakoitzeko. Total, diru ere asmatua da, ez? Aizu, Gorka, gauzei garrantzi handiegia ematen diazu, eh? Garrantzi handiegia ez, Maria. Daukatena. Ba, erlatibizatzen ere ikasi behar da. Ja, klaro. Denbora ere erlatiboa data. Ba, bai, hori ere egia da. Baina, pentsatu orokorrean, bizitzan. Zeinek esaten dizu, hau ez dela amets bat. Maria. Benetan, agian orain, zuetani ez gaude hemen. Hor non bai gaude, ohe batean lo. A ber, ze pelikula ikusi duzu? Edo unibertso paralelo batean bizi gara. Hemen ez dagoen unibertso batean, ba, beste izaki batean, zerrakin banik. Ba, zilborreko hilean kokatuta dagoen unibertso batean. Matrix. Ez ba, agian, agian gure garunaren kopiaren simulazio baten barrean gaude, ba, fikzio batean. Origen. Ez, Black Mirror, bata bestearen atzatik. Denak? Den-denak. Ja. Horregatik iritsi zara hogei minutu berandu. Ez, amabost.